kaixo, arratsaldeo Lasarte! Zer modu zaudete? Ondo bakarrik, edo ondo. Adi bada denok, ideia izugarri ona izan dut. Mirri Txepelaren ateraldi xelebrietan abiatuz, eta lurraren errotazio sideralaren sistema kontuan izanik, Mirri eta Txiribiton. Nire ideia izugarri hori entzun nahi duzue, bai ala ez? Konzeptua sintetizatzeko gauza baldin baiz, agian bai. Entzun hori. Perretxiko eta txampiñoi basati ez osatutako, pizza erraldoi bat prestatuko dugu Lasarteko herriarekin batera konpartitzeko. Zein iruditzen zaizue? Beraz, pizza partiketan egiteko lehendabizi noski pizza prestatu beharra dago. Eta pizza prestaratzeko lehendabizi osagaien zerrenda egin beharra dago. Beraz, ni kapitaina izango nauzue. Eta gu, sargento txuskeroak. Ea bada, nota hartu osagaien zerrenda esango dizuet eta. Eaz gaitezen, azteko, irina. Aspirina. Olioa. Olioa. Gatza. Ikatza. Tomatea. Txokolatea. Kipula. Estula. Eta maitzeko txampiñoiak. Eta bukatzeko tximinoak. Kitxo, zerrenda guztia ondo hartu alduzue? Bai, hermana superiora. Ea, baizpa ere osagarriak berriz ere gogoratuko ditugu, ea, hasi. Ea bada, pizza erraldoia. Bai. Mirri eta Txiribitonen erara. 1.500 lagunentzako. Osagaiak. Aspirina. Olioa. Ikatza. Txokolatea. Eta estula. Eta tximinoak. Baina osasun publikoaren aurkako eroso bortitza egin duzue. Fumando espero al hombre que yo quiero. Pela txirri, purusta da gutxiago. Munduan denetari jaten da, Kolombian txingurria jaten ditiztek, baltzen egiten. Eta Indonesian txitxareak. Zu eta Euskal Herrian ere kokotxak jaten ditugu, ez da? Tripazorra honek euliak ere jaten ditu. Euliak! Abaraska batean zegoen eztiak bere gana zituen milaka euliak jan baino jan nahiago nabarmenkerian zebiltzan triparaino sarturi
lanean guztiak, oinak itxatxirik, bertan gelditu ziren, ase eta hilik. Txiribitone baino gehiago pixatzen du. Tira. Tira, izue. Kaixo, lagunok! Arratxaldeon! Ederki izue majoa izue. Utziko diguzue hemen golf partida jokatzen, ezta? Nik irabaziko dut, neu naizelako inguruetako golfoena. Aztak irtenena bai behintzat, Tira, kontu hause da. Pilota, zuloan sartzea. Hori, miliskatuta dago. Pepitxo baino zertan aizea? Tira, eskerrik asko, deskuido bat izan dut. Ara, ikusi eta ikasi. Txanda da. Kontuz basurdea, baina nire makila kontatu gabe. Lasai nagusi, profesional baten eskuetan daude. Tira, kola pixka batekin konponduko dut gero. Ara, eman bengoz pilotari, ia gano asko zeo zeiten duzun, Tira, uste dut kola mordoa beharko dudala. Nik emango izu zuri kola bai, baina hori betirako izteko etorri honean!
nator, pinduta naska egin da. Tabaldakizu zergatik? Ez? Kokote daño nagoelako, beti txirri eta txiribitonekin batena logela berean lo egiten, Kopelaz, 3 morrosko gela berean. Imaginatzen aldu zuen olako kalapita, Kidatzak, zurrungak, txiribitonen puskerrak. Zuek ere, gela konpartitu behar izaten duzu, Ai, anai arreba petardoak aguantatu behar izaten duzu, Ea, zenbatek konpartitu behar du gela hemen, altza eskua. Ese pibe, Irurogeita mazazpiterdi, izugarria, Aizue, hemendik aurrera, gela propioa eta esklusiboa aldarrikatu egingo dugu. Konprome? Greba mirrianoa. Ikusten? Aurrerantzean, bi hitz haue besterik ez du esango. Bestela izilik, Bai, Eta orduan, nik hau altxatzen dudanean, zuek esan barko duzue? Eta beste hau altxatzen dudanean? Eta besterik ez, aprobatxo bat egingo dugu. Kontxo Mirri, mutur beltzik uste hau? Gure majaderua. Ze, ez alduk hitz egin nahi? Antza denez, gure Mirri asper egin dago, eta gainera zeharo ozpinduta, ezta? Zer? Greban dagoela? Greban alago, Mirri? Ba, greban baldin badago, orduan zerbait aldarrikatu beharko duk, ez da? Ze behar duk, ba, ez dakit, gozokiak debaldi nahi aldituk. Orduan zer, ez dakit, eskolak betirako itxili dituk? Ez txibito izan diat ez duela gozerik... Aizan, baina ze behar duk orduan? Ze nahi duk? Zinera joan, Sanbodromora joan, Zubietako hipodromora joan, zer? Ez diate zer ulertzen, Mirri. Ze demonio nahi duk, ze demontre nahi duk! Aizak, hitz egingo alduk behingoz, zapaburu alena. Beriela kontatuko dizuet eta baita kantatu ere, zer nahi dudan, zer nahi dugun, Nire gela propioa nahi diat, nire gela!
Triste nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean, norbait aserretzean ere bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Armairuan sartuta, handaukat oea, lotarako ona baina, txaltoka jarduteko asko xere hobea. Triste nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean, norbait aserretzean ere bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Postailu mordoska bat apaletan jarri, laguni zugarrizarrak zahar direlako ta berriak berri. Triste nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean, norbait aserretzean ere bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela, nire gela. calentura. ¡Acha! ¡Mira acá hay calentura! ¡Acha! ¡Mira acá hay calentura! ¡Acha! ¡Mira acá hay calentura! ¡Acha! ¡Oye, sopa! ¡Oye, sopa! ¡Oye, sopa! ¡Acha! ¡Mira, sopa! ¡Sopa! ¡Acha! ¡Obetonago! ¡Ninago! ¡Ninago! ¡Acha! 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 Buruko mina! Ninedut, aspirin txikitxo bat! Ninedut, aspirin bat! Ninedut, aspirin txikitxo bat! Ninedut, aspirin bat! Oia! Plop, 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 plop. Zeondo aurkitzen aizen! Asko sobenago! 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 Atxa! Urrekoa mesedez! Atxa!
Ya lo creo. Bizikleta, kanpin da, MP3 erreproduktorea, auskalo zeinateako den, baina momentuz jolaskide bat behar dugu. Ja ba. Bueno, pari apartak ditugu. Ja zeinateako den Eta lasartear mordoa. ikusiko dugu. Zeinateatzen den gurekin jolas egitera. Hauxe, xitasuna mesedez. Maria Alberdi! Maria. Arratsaldeon, Maria. Arratsaldeon. Ederki, jaizu Maria galdera bat zure ama sukaldari hona aldatxean. Bai. Bai, zein da bere platoretatik gehien gustatzen zaizuna? Adibidez, A ver. lentejak. Bai. Bai, Lenteja. Ditu, tira. Jesus. Ea, txandala jantzita ikusten zaitugu. Zein da gustokoen duzun kirola, Maria? Maria, euro bat sartuko dizut. A ber, zein da futbola? Futbolaria zara o futbolzalea? Biak. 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 noski. Tira, oso Tira, ondo, Maria. Norbait agurtu nahi alduzu. Bai. Adibidez, Nere aizpak eta nere aitona. aizpak eta aitona. Ba, agurtu eta Oso geratzen ondo. dira, ederki. Txalo, Txalo, Mariarentzako. Bai, noski. Eta orain lagunok, Mariak eta biok, katxiruloak ipintzera goaz! Goazen! Eskerrik asko. Eskerrak badagoen hemen iniziatibari duenik. Ai, Maria, Ederki, Maria. Ba, orain, dinamika Zure txanda. oso simplea da, erruleta hartu eta eman da orduan ikusiko dugu zein opari tokatzen zaizun, bai? Beraz hartu erruleta. Errebile, Maria. Eta eman aizunean, hau. Juanita kukurruku! Gure detektorea! Jesus, Maria, zorionak, nabaitu da zure eman lenteja eragina, Bueno. Bakizu ze tokatu zaizu? Azte urdurikasuna. Mendia gustatzen zaizu? Bai. Ba, eskerra, zuretzako kanpin denda zoragarria! Kanpin, Metxe denda. daukazu, Maria! Kaja Begira, honetan. Maria, zer dara mazun etxera opari. Zorionak, polilla. Konten zaude? Bai. Ederki ba, guazen probatzea, Venga, Maria. Gero arte, guazen estrenatzera. Agur. Agur. Bai. Zorionak. Azkenean bai, gaur, lasarteko barkak oso, txingurri, eta xamarro txiki guztiak akabatuko ditut. Gara utxartako pozoia eta honekin. Utxartako
Txiribiton basurdalena zertan ari aiz motel. You ain't nothing but a hound dog, you cry all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class, well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class, well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Ai, Txiribiton, Txiribiton. Sekulako astaburu aiz motel. Sukaldari traketxa eta kantari baldarra. Afizionatua! Kendu paretik eta eman txanda profesionalei! Lapikoak arginanoarentzat! Eta kantua txirri eta mirri moñoñoarentzat! Gorri musu gorria, odol oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut erromako zubia. Laranjaren azala, zurituta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri horiz, margotuko dut erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez, margotuko dut erromako zubia. Urdin argi ilunak, zeruko odei guztien lagunak, urdinez margotuko dut erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea, morez margotuko dut erromako zubia. Bigarren zatia. Hori da, opari bana ematea gustatuko litzaiuke, baina badakizu gure arauak, gure jolasak barkatu araua dituela, eta arau horietako bat zozketa egitea da, beraz? Bai, bestela, zozketa ezean, bizikleta niretzat. Ez da pentsatu ere. Bale. Ia ba, zozketa egingo dugu, eta aur bat aterako dugu hemendik. Hauxe. Ia ba, zein den, oraingo honetan. Inés Margüello! Inés, ala, bigarren neska! Haupa, Inés! Arratxaldeon! Arratxaldeon! Ara, Inés, ezagutu nahi zaitugu. Ezagutu zuzertzea, txirri bezain txintxua, ala mirri bezain biurria. Txirri bezain txintxua. Txintxua, ederki! Ea, konta iguzu zein da bazkaltzeko gehien gustatzen zaizun platera. Espagetia txorizokin. Espagetia txorizoarekin, bai, asko jaten duzu? Bai, ez ondo, Inés, neska. zenbat urte dituzu? 8. 8 eta nun guazea? Lasartekoa. Lasartekoa, ba, txaloak Inesentzako! Oso ondo! Oso ondo, eta txalo ikaragarria ujas ondoren, guazen elkarrekin erruletara.
zure txanda iritsi bai da. Benetako ordua. Zure txanda da, hartu erruleta. Hartu hemendik. 1, 2, 3, ema! Jatorra den makinari hori. Bai. Bai, asko, eta dantzatzea ere bai? Nerekin. Ze sorte hona, begira ze tokatu zaizun. MP3 erreproduktorea! Bueno, Zoragarri, ze opariak ematen dituen pepillok. Hala, zori polilla, zuretzako opari. Inez, zorionak, Konten zaude? Ederki, guazen dantzatzea. konten gaude. Agur. Aupa, Inez. Xamarra txikitan azkagarriak. Oraindikan bizirik altzaudete. Ez aldezuek txolak akadari orai ez egin. Bosta xola. Esprai ultrakutsakorra karri dut. Intxortako pozoin azkagarriena. Bai, eta kabo betirako umetxe pel guztiak! Kakusoi! La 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 la, kakusoi! La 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 la, kakusena! La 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 la, kakusai! Dale, dale! La la la, kakusena! Ideia, partaidea. Zuk? Bai? Bai? Txaloak! Dirua! Dirua! Ez? Ideia! Erastuna! Atera! Erakutsi? Oh! Ideia! Erastuna garbitu. Wiki. Ideia! Erastuna garbitu. Wiki. Ideia! Gorde! Bai, gorde. Bai. Ideia! Hartu! Ideia! Dirua! Ez. Ideia! Dirua! 5 céntimo! Bai! Hartu! Ideia! Erastuna! Bidaiatu! Eskuaitzi! 1, 2, 3, tira! Bidaiatu! Oh! 1, 2, 3! Erakutsi! Erastuna! Txampona! Ideia! 5 céntimo! Ideia! Oparia! Ikusi oparia? Oparia. Katarroa. Ideia! Txampona sartu! Buelta! Irikia tia! Oparia! Iriki hemen?
tatuajea! Ideia, txampona. Ideia, opariak, opariak. Txampona. Sartu, sartu, sartu! Vuelta, vuelta, vuelta! Atera, atera, atera! Oparia, oparia! Goma, goma, goma! Ideia! Txampona! Presa bai? Ideia, txampona? Oparia? Sartu, sartu, sartu! Vuelta, vuelta, vuelta! Atera, atera, atera! Ireki, ireki! Erakutsi! Eraztuna! Bimusu! Ai, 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 ai! Miau, miau, miau. Miau, miau. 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 Txiribiton, alferrik ari gaituk. Hemen ezin diagu bire turuta aurkitu, impiusiblea duk. Aurre iradutzeko, baina aurrek nola jakingo dute, aur perretxeko hauek nola jakingo dute, ire turutan non dagoen. Ezin duzuela jakin. Aia, jakin daiteke non dagoen txiritonen turutan? Zuek ez dago idearik ere ez. Idearik ere ez. Txiriton, mesedez, aurrekin, diskusio eskatologiko, eskolastiko eta garrantzitsu batean nahi nauk, mesedez, uzina zapakean, eixo. Badaki. Txiribiton, ire trompeta xelebre horrekin, ez da pitorik entenditzen, hitzegizak euskara garbian. Txiribiton, pingüino bat. Basurde inbidiotsua. Txirri nauzue, txirri jakitun eta pompoxoa. Ba, txori malo bat ematen duk,
Atsekabe baten berri emateran atorkizue. Pepitxoren osaba amerikanoa hil eginda. Agustin Txakolin hil eginda. Baina, zuek ezagutzen altzen duten Agustin Txakolin? Espa, arrastorik ere ez? Nik bai ba. Nire olorkiak oso gustoko zituen. Eta bere testamentuan, iragarpenak, etorkizuna iragartzen duen lorito bat utzi dit oroigarri. Eta zertarako nahi dugu papagaio kaskajo bat? Baina zaltzerete konturatzen. Iragarpen guztiak asmatuta aberastu egingo gaitu. Tira, beralaxe etorriko naiz. Atención, Mirri eta Txiribitan! Opari berezia iritsi da Ameriketatik txirri txotxoloarentzat! Txirriren loro papagaio hau errekisatu egingo diagu. Eta horrela, bio bakarrik aberastuko gaituk etorkizuna asmatze. Txirrin askantori basatorrek, espabidatu, Txiribita! Ze arraroa. Mirri eta Txiribiton desagertu egin dira. Baina nire Ameriketako oparia iritsi da, Kaixo, Ameriketako loritoa! Ongi etorri, welcome! Agustin Txakolin, Gaure Mirri eta Txiribiton! Lorito divertigarria hau, Agustin Txakolin, hau paidaxo, txekin osoa. Ni? Aizak lorito errespetu pixka bat, Hau mina, kanibala! Socorro!
Horixe, txiribiton, niri loro purrustin horrek izugarrizko naska ematen ziren dagoeneko, Hoxe, gainera, ez dik bat ere prediziorik egin, Ea. Ze galtzontzilo jantziko ditu bihar txirrik, Ze koloretakoak dira txiribitoren puxkerrak. Ideiarik ez. Estafa! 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 Kitxo! Akabo Agustin Txakolin eta bere loro papagaioa. Horitxo, txibiton, a fastidiarse. Txirri kanpo la roxa horrek, opari la roxarekin konformatu beharko di. Azkenean etorri da Agustin Txakolinen oparia. Baina, lastimanik ezingo dut loritoarekin jolastu. Hau mina daukadan eskuan. Lastima. Lasarte! Aiorik ez, baizik eta gero arte! Mira, tabalez alde egiteko ordua heldu da, Felipe martxan dagota. Felipe martxan, bidaiariak dantzan, gora iratxoak eta zo dantzaria! Azte kuadrilla bildu dugun gaur Lasarte. Bai jauna, kuadrilla bitxia, baina bitxi guztien artean. Nortzuk dira hiru harri bitxienak? Txirri, mirri eta... Txiribiton! Trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Katxalin txirun jarun, katxalin harine,
zenbana saltzen duzu dozena sardine. 14 marabedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, artoa jaten zuen panderan bustite. Katxalin txiki txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. 14 marabedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katxalin txiki txiki, katxalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. 14 marabedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai.